Egunon, Jokin Mujika naiz eta kasu honetan lau tasa azalduko dizuet tresna digital bidezko ebaluazio formatiboen estrategia. De acuerdo? Hemen egin behar detena da bideotxo bat ebaluatzeko erabiliko deten tresna azaldu zuei eta hortara noa. Vale, kasu honetan Google Classroom erabiliko dut, ikaslei enutziatua eman alizateko, enutziatu hemen dauka ariketarena, ikusi alde zuten bezala, eta enuntziatuan bertan azaltzen da ze entregatu beharko duten. Vale? Gero beraien ebaluazio irizpidea jartzen ditut, eta azalduko dizuen, vale? Behin beraiek Google Classroomen entregatu dituztela ariketaok, bakoitza ikusiaz, vale? Hau izango zen adibidez programa, vale? Grafzeta, hau grafzeta izango zen, vale? Joaten balin manaiz Google Classroomeko Google Drivera, bere karpeta propiora, hemen sortu dut irakasleak karpeta bat, eta hemen dago sortuta lehenengo galezeko. Vale? Hemen ikasleak ebaluatuko dira, hau izango litzateke erronka bakoitzeko hartzen dira nota guztiak, hemen azaltzen zen bezala, vale? Enuntziatuan azaltzen zen bezala hau guztia errespetatuko litzateke, vale? Eta hemen bertan ikusiaz izenak, hemen azaliko litzake adibidez zearen funtzionamentua. Erronkaren funtzionamentua, eskemak, adibidez erakutsitakoa, grafzetaren inguruan, hemen txedaukazu lehenengo erronkan, grafzet honek edukiko luken nota. Vale? Ebaluatzen da alderdi teknikotikan, vale? Leku guztietan eukitzen dugu oharra jartzeko ataltxo txiki bat, vale? Eta ebaluaketa egiten da irizpide horien arabera. Irizpideak dauzkagu hemen, vale? Hemen dauzkagu irizpideak, eta ebaluazioa irizpide horiek ikasleak ikusten dituztenak hasieratikan, hartuko dute, eta zeharkakoetan beraiek ikusten dezuten bezala, irakasleok jarriko diogu bere nota bat, norberaren ebaluazioa beste nota bat, eta taldekoek beste nota ezberdin bat. Eta horrela izango litzateke nik aukeratuta deten erramientan, kasu honetan Google ez del bezalako Googleeko dokumentua, vale? Zergaitik aukeratu deten dokumentu hau, dokumentu tipo hau? Dokumentu tipo hau da oso ona, 3 irakaslek batera lan egin nahi bali badugu, bat etxean dagoela, bestea klasen dagoela, eta bi batera gaudela edo lana batera egin nahi bali badugu, eta momentu honetan bat muntaia ikusten ari bali balea eta bestea eskema zuzentzen, biak batera egin dezakegun lan bada. Gainera esteka ezberdin dauzka, hemen ebaluatuko litzake jarrera, evidentziak, mobila ikusizkio ikasleak azaltzea behintzat, eta espero dut emandako zeak bete ditu dela, esan dezertako zeatik aukeratu duten, eta neurtuko diren elementuak eta ikusi direla pentsatzen dut, vale? Eskerrik asko, eta beste